Proiektua bidai bat da nire bidaia, azken 5-6 urtetako nire bidaia. Egia da, guztia gorpuzten hasi zela Kubara egin duen bidai batean, residentzia artistiko bat egin duen bertara. Bertako musikari, emakumezko musikari batez ere lurrari lotutako proposamenak edo lurrari lotutako doinumetatik abiatzen ziren musikariak interesatzen zitzaizkidan. Eta justo Kuban geundela jakin genuen Joseba Jaka beka eman zigutela proiekturako, eta bai, egia esan beka bat bultzada bada, sorkuntza beka badalako, eta horrek ematen dizulako, diruak beti ematen du askatasun pixkat gehiago gauzak egiteko, baina dirua trukean dator, diruak trukean dakar beti beste zerbait, eta bekak bat zakartzan beste oinarri batzuk, beste oinarri batzuk bat zeukan, adibidez beka zuzenduta zegoen produktu bat argitaratzera, produktu hori Durangoko azokan salgai egotera, agian nire fantasietan bat zegoen zerbait sortzea, agian etzen da Durangon salgarria, ez? Nahi dut esan, badirudi ez daukan zertan produktu bat izan behar, gehiago esango dizut. Nik prozesu hontan aldarri egiten dio bideari, sorkuntzari, aldaketari, transformazioari, elkarlanari, sinergiei, elkarri begira jartzeari eta elkarrekin sortzeari, ze iruditzen zait, euskal sorkuntza panorama ez dela izan beharko edo izatea merezi genuken bezain askea. Hemen gauden egun hontan gertatzen den oasi honek izugarri markatzen du, ez bakarrik merkatua, ez merkatua markatuko lukela azoka batek ulertuko nuke, ez bakarrik merkatua baita ere, produkzio kulturala baita ere, horren inguruan hartzen diren erabaki politiko-kulturalak, eta azken batean baita ere sortzaileok gure sormen bulkada nola manejatzen dugun, ez da? Claro, industria barratzen gaitu sortzaileak sortzera modu konkretu batzutara, naiz eta gero sortzaileok ez garen agente subjetu industrian bertan, ez? Ordan, hemen ez da luze bat egin genezake, kontua da, beka horrek eman zidala momentu hortan aitortza bat, eta paimai batek nik idatzitako proiektu zoro bat irakurri, eta esan zidan, bai, juntzaite aurrera, zorakeria eder bat izan daiteke, eta hola biatu ginen hilabete Kubara, han musikari pila bat ezagutu genituen, esaten dizuet nik bilatzen duela, ez dela bait, hegemonian kabitzen ez diren bestelako musikari batzuk, bastakit, orienten egiten den txanguia, edo troba, edo musika afroa, edo anadalakoa. Eta grabatu genituen emakume pila bat, grabatu genituen gauza pila bat, eta motxila beteta torren nintzen duna, eta hemen guzti hori ekoizten jarri nintzen, abesti berriak sortzen, abesti zaharrak beste era batera emanez, ni badaukan hipotesi kreatibo bat, eta zan nola liraki abesti hauek aizuriak ez balira. Eta, hoxe, gero hemengo Euskal Herriko musikari pila batekin ere egin duen lan, diskontan gustatzen izatea bakarka bai, baina bakarrik ez natorrela. Eta nik ekoitzi dut, bai, ni naiz senyora produktora, eta hau bere beste alduntzarik eta bada, ze konturatu naiz ez dela lehenbiziko aldia musika ekoizten dudala, nire abestiak ez ditut bakarrik interpretatzen, sortu egiten ditut, interpretatzen ditut, kantatzen ditut, eta ekoiztu produkzitu ere egiten ditut, baina orain arte inoiz ez nahi zausartu nire buruari aitortzera, ez produktora figura hori neronek egiten dudala. Nire buruari aitortzera lehenbiziko, eta gero guzti izatea ozen, ez? Eta iruditzen zait importantea, bai, ze demontre, ze bai, hori ere bada
bada autoritate, bai, eta bada, bueno, badu zerbait ere, autoritate desautorizatutik eta guzti hori, baldin banintz 25 urteko karrera musikal konsagratua zeukan musikari euskaldun gizon zuri bat, agian inorketzidan autoridade hori zalantzan jarriko, ez? 25 urte dena esaten dizuet, 25 urteko karrera musikala daukadalako, noski, naiz eta ikusgarritasuna ez den berdin neurtzen ale batetik eta bestetik ez, eta autoridadea bera. Bada, lan hontan, lan guztiz politikoa da, guztiz feminista da, eta gerian jarri nahi dut elkarri aitortza ematen badakigula, eta elkarrekin gauzak egiten gauza ederrak sortu daitezkela, eta badirudi emakume sortzaileak elkarren leia bezala kodifikatzen gaituztela, ez? Askotan elkarren ordezkagarri baldin bagina bezala. Eta, bueno, inertzia horri kontra egin diogu eta elkarri eskutik helduta egin dugu dantza. Bai, hori eta beste gauza hori da. Letrak batzuk nireak dira, beste batzuk Joseba Sarriondaindiarenak, beste batzuk Ane Labaka eta Nere Aibartzabalen kopla batzuk, beste bat Miren Amurizak itzuli zuen euskarara, denetik dago. Ez naiz ez da ere letrekin oso... Ez daukat apega hundirik letrekin. Bai, gustatzen zait asko konpartitzea, eta gustatzen zait asko inguruan daukadan sortzaileen arte hartu eta manoseatu, zatitxoak egin, eta horrekin beste zerbait proposatu. Artea Laida Zaprerena da, artea zoragarria da, argazkiak Iker Gosategirenak, bidaia kontatzen da iruditan, Laidak hartu ditu nire egunerokoetako esaldiak, letretako esaldiak, eta hoiekin beste zerbait berria proposatzen dizue. Bai, Laida izan da, gakoa izan da, super arronago lan hontan parte hartu duen jende guztiarekin, eta iruditzen zait, Dream Team hause izango dela. Dream Team zerbait esaten baldin bazaio hause da.